aurpegi berri desente, batu die politika eta gaur da ezautzeko une. Erabaki zaile batzuntzat, bestentzat erresa, behaiek esango egute nola bizi duen eta bideo bat ikusiko dugu hortako. Vale? Eta beste batetik esango nuke gure taldie dela anitz eta gaztie. Perfil diferenti dauzkeu, lan esparru desberdinetatik gatoz, eta bueno, udalan gestixo hon batekeko iruditzezat elkar ondo komplementauko gehala. Gure aldetik honen ematea gatoz. Beti esan deu, ziglan gainetik asko txixen alde lan ekia gatozela, eta hor tinko mantenduko geha. Lehen hori izerdita ordu asko eman ditu herrien alde Javier Zubizarretak. Oin ordie, fuola eta enpresa mundu kalde batea utzi eta herrigintza heldu nahi dio. Danon askoiti baten alde lan egiteko prest daukegu. Eskarrik asko danoi. Nik nahi da zartu, oinarte nire horretik jardun den bezala, danai eskarrak emateko, ez alderdiko bakarrik, baizik. Askutiatik, hainbeste urtin daukaguna askutiet emaite duen askutiatik, egon din lan toki desberdinetik eta bar lan hain debelako herrixen mejoratzeko eta ailatzeko gureana ailatzen nahi den bezala. Pertsonak lehenetziz, gobernu eta administrazio kudeaketa ona iteko prestauteko taldia. Nolako herrixen nahi dugu? Nolako gizartia? Nola lortulik egu? Persona die oinarrixa. Persona danok, gure bizitzako fase ezberdinetan, haur, gazte, heldu, edo nagusi, behar ezberdine dauzkeu, garau nahi diteun jardueren eo garatzen aigianan arabera. Haurtzaindegiak, haurparkeak, eskolak, enplegua, aizialdirako tokiak, pasealekuak, elkar bizitzarako guneak, kultura, kirolak, osasuna, gizarte zerbitzuak, komunikazioak, industria, merkataritza, baserri mundua, hautagaitza hau osatze deunok, aipatuteko alorrakin harremana izan deu eta inde daukeu diagnostise. Ez daukeu helburu politikoik. Ez gatoz karrera politikoekia. Personatzat lan egin nahi dugu. Herrixentzat. Herrigintzan aritzera gatoz. Borondate hau, noski, kudeaketakin eta baliabidekin lotu berda. Batea jumerde be. Guzti honen kudeaketia eskatzeu beharrak aztertzie, esekuzio epiek ikustie, eta abar. Hauxe da, gure hautagaitzan eskaintzuna. Kudeaketa ona, guztoz egin dekua, eta planifikautekua. Guzti hori, errespetutik eta lortu leikeun konbentzimendutik. Promesa faltsuik eta inposaketaik gabe. Herrixen zerbitzure egon merret deula badakiu. Herrixen jabe bakarra, herritarra die. Behaixen eskubidik gauzatu eta bete beharrak beteko ituen herritarrak. Parte hartu berda. Kolaboro berda. Hurbiltasuna indartu berdeu. Hauxe da bide bakarra benetako elkar bizizintzako. Nazkaute gaude sesioz politikos. Bestiatik eskitziket. Berdeuna da lan gexo eta zirko gutxixo. Lan gexo eta zirko gutxixo. Askotireko proiektu bat daukeu eta gure programekin aurkeztuko deu elkargunin maietzin zazpixen. Programa on bat, kudeaketa on batekin, kandidatuerin perfile bermatzeuna, zuedanon konfiantzia eskuratzeko. Diplomasi geixo eta istilu gutxixo jarrerak hurbiltzeko eta inderrak batzeko interes orokorraren alde. Garai zaile die, baino gaindituko teu. Itxaropena jautzi eta horri eusteko lan hain berdeu. Ez du porroteien lortzen ez dunak. Alegintzen ez danak baizik. Hauxe da gure pentsatzeko modua. Mila esker.